Hauxe Mikel Laboa, honakoak bere Lekeitio ospetsuak. Ez dugu inoiz ahaztuko. 1934. urtean jaio zen Laboa Donostiako Alde Zaharrean, baina haurtzaroa Lekeition pasatu zuen. Medikuntza ikasi arren musikak gidatu zuen bere bizitza. Ez Dok 13 kultur taldeko sortzailea, 60ko hamarkadan eta Laurak bateko kidea. 17 disko grabatu zituen, azkena Xoriek 17, 2005. urteko abenduan atera zen. Azken aurrekoa zela zioen orduan Laboak. Zinez eta azkenekoa esatea da, pixka bat, ez dakit egingo zen gehiago, baina azken aurrekoa. Kantagintza berriaren aita, euskal musikaren totema, maisua, era guztietara izendatu dute kantaria. Kanturik ezagunenekin 2003. urtean kaleratu zuen 60ak+2 bilduma, Txoriak txori, Aika mutil eta Laboaren beste hainbat kanta ia himno bilakatu dira. Aika mutil jaiki hadi, zurik baden miradi, baina ausia sua bada. Donostian Bob Dylanekin batera iaz bakearen alde eman zuen kontzertuan ikusi genuen azken aldiz oholtza gainean. Victoria Eugenia antzokiaren inaugurazio emanaldietan ere abestekoa zen, ezinezkoa izan da. Egin dezala hegan lasai, ez dugu eta inoiz ahaztuko. Egin dut hitzezko kaiola bat bertan Mikel Laboa harrapatzeko. Baina begiratu barrura eta ez dut ikusten. Ihes egin dit, seguru asko, hegan. Sabe Dios si volveré a la tierra donde nací. Sabe Dios si volveré a la tierra donde.